Zorionak, bosgarren postu bat arraten lehenengo aldiz, emakumeak arrate igotzen zuela karrera baten, zer moduz izan da esperientzia? Egia esan oso esperientzia polita, ego asko neukan azterketa baten hemen bukatzea arrateko igoera mitikoan, eta egia esan, seigarren postu honekin oso pozik. Honen artean ibiltzea, zer moduz honen artean ibiltzea, ja maila ona hartuta? Egia esan denun, espero, lehengo astean Balentziko itzulian erorketa handi bat eukinun, duda batzukin etorren, pentsatzen nun ere buruari esaten nion errekuperatu etela, baina azkenen duda batzun euskala, baina egia esan azterketa guztian oso ondo aurkitu naiz, eta honenekin iritsi naiz hemen arrateko igoera hontan. Asteartean Durango? Durango lasterketan niretzako oso polita da, normalean beti hor aurrean egoten naiz, eta azkenen etxeko ibilbideetan ibiltzeak horrek indarrak ematen hau. Eskerrik asko.